Badakizue zer behar duen Euskadik? Gora San Fermin! Eta kitxo! Kitxo! Heldu da azkenik ostiral santua, hala deitu beharko diogu, ze azen olako erresaka utzi diguten azken hauteskundeok eta oraindik ere beste hauteskunde txanda bat aurrean dugun honetan Euskal Herria dantzan eta inoiz baina interesgarriago, baina izue honi guztiari aria jarraitzare ez da gauza erraza eta ere gutxiago sare sozialetan. Ahalegin hori egin dugu aste honetan zehar, baina labur esan diezazuekegu uztailaren seko San Ferminen txupinazoak mugarria ezarriko duela beste urte batez, Euskal Herria horren baitan inguruan dantzan jarri bakarrik ez, atal politikoan ere ordurako gauzak nahiko erabakita izango ditugulako eta garrantzitsuena. Jagoba Arrasatek jaurtiko ote du txupina, utziko ote diote bertsoa botatzen, jokatuko ote du Osasunak Europan, ene bada, hau zaila da jarraitzen badakizue. Astelehenetik ostiralera egiten dugula ahalegin hori, eta gaur ere horretara gatoz. Gustatuko litzateke ja bukatzeko, baimena ematen badixaue, esateko. Eta kitxo! Kitxo! Bueno, aunque efectivamente habría que preguntar por los otros 37 de H. Bildu, usted ha dicho 44, entonces en la carta que han mandado los 7 dicen que muchos de esos otros 37 estaban hasta ahora penalizados por el argumento ese que se inventó Garzón de que todo es ETA. Entonces, como el PNV nunca compró la sinécdoque esa de que todo es ETA, quería preguntar si para ustedes los otros 37 tienen derecho a pertenecer a las listas o no. Gracias. Pregunta, por lo tanto no tengo más que decir. Aizu, badakizue, udagiroa gertu dugun honetan, batera eta bestera mugitzen direnak honezkero inguruan izango dituzue, guk ere horretarako gorik badugu, baina momentuz eutsi egin beharko diogu, aktualitatea bate jarraitu beharko du eta, aizue, guazen basamortura, bardeetara, Anelin Dane, zer kontatzen diguzu, zer zabiltza Euskal Herriko basamortu alde horretan edo Euskal Herrian zabiltza edo non de Montre, edo eta Alandaldu usaldean, ez dakit, estatu batuetako, Mojabe basamortuan, nun zabiltza? Haupa, kaixo! Haupa zuek, ez, nien nago bardeetan, ni Urdaibain nago. Hauze, Urdaibai dugu, baina badakizuen nola dutzen gauzak orain aldaketa klimatikoarekin. Hori bai, kaza batzuk ikusi ditut, kaza bombardero batzuk ikusi ditut, ez dakite gerran bagauden, ez dakit zer daukagun bakia la gerra, baina nik badaezpadan egin dut puzkerra. Militarrik ikusi duzunik ezinuka, bardeak hori dute, ezta? Alde exotiko hori esan genezake, Espainiar ukitu hori, Nafarroan beti badute ohitura hori, ezta? Espainiar batasun horretan, Nafarroan begiko duten puntu estrategikoa kokatzen dutelako, zer moduzko giroa dago hor bertan, ez nola ikusten duzu kontua? Nik zintzoki esate dizuet, ez dut ulertzen nola hemen bizi diren artzain eta bueno, hemen basamortuan bizi diren pertsona guzti hauek ez dituzten harriak hartzen eta ez dizkieten harrikadak botatzen kaza bombardero naskagarri horiei, mesedez. Osea, etzen ja soilik kazek egiten duten zarata. Zarata hori gainera benetan beldurgarria da, osea, ematen du pelikuletan entzuten diren orain sartzen dituzten zarata horiek bezalakoxeak, monstro erraldoi bat agertzen direnetakoak, halako zarata grabeak, baino metalizatuak, halako gauza arraro bat, eta horretaz aparte, bombak botatzen ari ziren. Bombak, mesedez, hau erreserba natural bat dela. Osea, gero eta hortik bat zegoen lakutxo bat, eta esan dut, ostia, jarriko naz amenen bolaz eta hartukot bainito bat, dagoen bero honekin, ez? Eta ez, dana karteletaz bete eta ez Espainiatu hemen hegaztiak daude, eta babestu behar diren hegaztiak daude, eta gaur hauek hor bombak botatzen, hortxe bertan, mesedez.
Mesedez, ea noiz demondre alde egiten duten emetik. Ez ditugu hemen behar. Ez, nahiko gai gara gure basamortuak eta gure giro naturalak eta gure inguru naturalak zaintzeko. Zalantzarik gabe, Euskal Herria ikaragarri anitza da, eta Euskal Herrian danetarik daukagu, aritzak, pagoak, toki ezeak eta obesek bezalako toki lehorrak. Zoragarria da. Handik ez oso urrun, Gladys del Estalen eriotzaren ekitaldiak izan dituzu, orain egun gutxi, 44 urte igaro dira, baina gauza batzuk ez dira asko aldatu, edo okerrera egin dutela esan genezake, mehatxu nuklearra, uraren negozio erraldoia, etorkizun eskasa, akaso. Baten batzuk diote planetaren akabera datorrela. Akaso esan beharra dago giza espeziaren amaiera dela mai gainean duguna, eta akaso ez da zertan tragedia handia bat izan? Bai, hala da. Oraindik ere mundu hobe baten alde borrokatzen duten guzti hoiek zigortu egiten dituzte. Gauzak zoritxarrez ez dira gehiegi aldatu, baina aldatzeko borrokan jarraitu behar dugu Gladys egin izan zuen moduan. Bera, eredu izango dugu beti. Ederki, Ane Lindane, kolpez kolpen, bardeetatik, konexioari amaiera eman aurretik gauza garrantzitsu bat dugu. Azken asteetako analisietan aipatu dugun bezalaxe, hauteskundei tarte handirik ez dugu gaur egingo, baina boxeko zure laguna hortik zehar ez duzu aurkitu, ezta? Ze ikusi dugu sare sozialetan, oraindik ere arrastoak segitzen duela, eta baten bati ez zaizkiola gustatu zure iruzkinak, tira? Umore azidua eta emakumezkoek egindakoa, ez da izaten ez, askoren gogokoa, ez da? Zuek zergatik uste duzu onaino etorri naizela. Boxeko ipotxaren bila nabilelako. Emetik dabil, kabroi, que se esconde por kabroi. Ane Lindane, besarkada eta museo handi bat, eta itzuli mesedez osorik basamortu eder horretatik, Euskal Herriaren ertz eta paraje askorentzat ez ezagun horretatik. Urduri, oso urduri dago, gaurko gure gonbidatu izarra ez baitaki geldirik egoten. Zakin non sartu nahi zen egia esan, baino. Wow. Dios mío. Wow. A ber, musika beltza deitzen zaio, baina gaur egun txuri askok abesten duten musika beltza. Azkenean, kontuan hartuta, azteko roka ere musika beltza dela, oza. Ni txikitatik abestu dut, etxean, eta abesten nituen estiloak bai ziren musika beltzetik edo souletik. Osa, nik etxean abesten nun Whitney Houston eta Aretha Franklin. Benetan Lier jarraitzen duenak eta Lierren nere profila ulertzen duenak ulertu behar du, hau. Bere proiektua sortu da azkenean behar batetik, ez? Garaia zelako nere bizitzan horrelako musikara itzultzeko. Entzun duzu, bele musika proiektu berria eskuartean duena eta aste honetan dagoeneko estreineko badakizue gaur egun bideoklipak dira, abesti bideoklip aurrerapenak, sare sozialetan oraindik ez duzuela harakatu, zeren zai zaudete? Zerua irabazi, karri behatzi. Gaur egun orokortasun batean lantzen dugu pantailetan euskarak duen erronka, iruditzen zaigulako gizarteari orokorrean eragiten diola, hizkuntza ohituretan eragiten duela, kontsumitzen dugunak. Gure helburua azken finean da jendea kontzientziatzea, euskeraz bizitzea pantailetan ere euskeraz bizitzeko hautua egin dezala jendeak, eta bigarren helburua litzateke erakundeak interpelatzea, erakundei dei egitea, gaur egun pantailetan euskarak bizi duen diskriminazio egoeraren aurrean neurriak hartu ditzaten.
hamarnaka eduki, izan dokumentalak, izan musikari dagozkion ikusentzunezko eta zuzenekoak, edota bestelako entretenimendu saioak baita ere, noski baietz guztion artean lortuko dugulako, pantailak handiak txikiak, sakelekoak izan daitezela denak, euskaraz bizitzeko tresna adituak bazabiltzate honetan, beraz, mesedez, entzun, honetan badakiten hauei, erakunde publikoetako goi kargu horiek, eta bide batez, ezue, edabideok ere behar dugula sosa publiko gehiago, guzti hau eusteko. Ales, eskerrik asko geuran izateagatik gaur. Eskerrik asko zuei. Eta izango du berri gehiagorik, izan ere, zuekin bat eginda, bide berean ere bagoazelako. Irune, zer nola datoz San Ferminak, ze alkatetzan zein ote dagoen hiria gobernatzen, halako San Ferminak izaten dira ere, egin batean. Zein da aurreikuspena, kultur konsumoari begira, herritartasun horretatik? Bueno, kontuan izan behar dugu aurreko legegintzaldian, Jesus nola gauden gaur ekine, EH Bildu aldaketaren gobernua zegoenean Iruñeko udalean aginduan, oso partaidetza esparru handiak eta zabalak sortu zituztela horrelako ekimenak prestatzera bidean, eta horren baitan San Ferminetako maila garrantzi bizia izan zuen, maila alkatetza lortu zuenetik etengabe eskatu izan zaiona maila hau konbokatzea urte osoan zehar, eta kasi 2 hilabete San Ferminak gauzatu baino, 2 hilabete lehenago jaso izan dituzte maila osatzeko deia ez, ja dena antolatuta dagoenean, antolatuta eta itxita, eta horrela gainera utzi du mailak eta bere udaltaldeak ez, aurtengo San Ferminetako egitaragua, nik suposatzen dut ez pasatzeko aurreko aldaketa eman zenean gertatu zena ez, azkenean EH Bildu sartu zen eta hainbat aldaketa egin izan zituen herritarren eskaerei eta beharrei gehiago hurbilduz. Eta, klaro, honetan txupinazoan nork botako duen esatearekin batera ere aipatu izan dituzte, zer nolako aldaketak egin dituzten. Adibidez, niretzat oso esanguratsua izan da, pasatu dituztela kontzertu handiak Foruen plazatik Gaztelu plazara, Gaztelu plazan gogoratu aurreko urtean. Mailaren kriston ideia marabillosa izan zela, bertan txosna moduko batzuk jartzean non Iruñeko tabernek aukera zuten apuntatzeko, eta hor ez dakit nolako aukerak eta egin zuten nork kudatuko lukeen txosna edo kaseta bakoitza. Gero horrekin egon ziren polemika guztiak. Apirileko feriaren eredua edo eramana izan zuen maila alkateak, ezta? Gaztelu plazara, itxura guzti hori zeukan, baina arrakasta gutxi izan zuena. Edo nola ere, zuk nola ikusten duzu, kontzertu handi horiek Foruen plazatik Gaztelu plazara ekartzea hori, zeia da Foruen plazak baduela personalidade handiko plaza dela, ez direla bakarrik kontzertuak, dantzarien egunean ere bertan egiten da, ez? Pixka bat ikurrinaren baitako dantzari guztien biltzartxoa, ezagit badira beste momentu interesgarri batzuk Foruen plazan egiten direnak, eta akaso maila alkateak gogoko izan ez dituenak, edo? Hortik etorria kontua. Gainera hor jarri digun Foruen plaza ondoan jarri duen Nafarroko kriston bandera horrekin, ezakit zergatikan ez dituen mantentzen hor kontzertuak, izan ere oso egitura aproposa dauka kontzertuak ikusteko, zutik egon nahi baldin bazaude edo eserita edo etzan da, ez? Ezagutzen ez duenak, halako belardia badu, eta belardian anfiteatro natural bat edo esan genezake, eta adin guztietako, ez? Eta dena alde zarrean pilatuta izan barrean pixka bat irira zabaltzeko aukerari, ez da? Gainera kontuan hartuta aurreko urtean kaseten kontu honekin kexa asko jaso zituen, ez? Agian bere alderdia buzkatzen dituzten hoiengatik, ze klaro, normalean bigarren enxantxa edo Carlos Hirugarren etorbidean nahiko inpoluto nahiko garbi egoten da, eta ze pasatzen da, hainbeste jende pilatzean Gaztelu plazan,
ikusten zela zikinkeri pilo bat ere Carlos Hirugarrenen barna, jendeak pixa egiten Carlos Hirugarreneko portaletan, eta claro, hori ez, baina... Bai, pentsatzen dugu halako kexa hiritarrak beti oten direla, edo nola ere, aurten, beraz, nola geratzen dira kontuak. Gaztelu plazan ez da izango iazko Feria de Abril delakorik, aldiz, kontzertuak foruen enparantzatik ara eramateak. Zer eragin dezake honek, akaso? Zango da erdizka. Ze pare bat kaseta horietako bai jarriko dituela, baina kudeatuko du enpresa batek, okerez banago. Osea, hau ez hartu pintzekin nor kudeatuko duen kaseta horiek, pasatu dituzte kontzertu handiak Gaztelu plazara, Foru plaza usten dute pixkat desangelatua. Foru plazan ere egiten zela gaztegunea pasatu dute baluarteren espazio horretara, ez dela bat ere aproposa. Eta orduan ikusi beharko dugu. Txosnak jartzeko gunea ere proposatu zuten, baina ez oso aproposa, eta de hecho kolektiboak ere kexu izan dira horretaz, proposatu dute eurak kontuan hartu izan gabe, orduan ikusi beharko dugu nola bukatzen den, eta bueno, badakizue, betiko moduan eta legeak ala dionez, kupo minimo bat bete behar dute euskarazko eskaintzarekin, eta Gaztelu plazan hori izango ditugu besteak beste Merina Gris eta ETS taldeak. Bueno, horrekin ere geratuko gara. Ikusteke gainera, azkenan udal gobernua eskuinak galtzen baldin badu, itxura guztien arabera ala izan beharko lukeela, ea gobernu berriak aurrerako jagoa izango dena, zalantzari gabe ez da zaila, izango ote duen tarterik zerbait eguneratzeko, egokitzeko, eta UPN-eren agintaldian aurretik festa kantolatzen bazetozen modu hori, nola baitea kaso aldatu edo desegituratu nahi izan duten horretan, ea zer nolako sanferminak helduko zaizkigun. Iruñe, uztailaren 6an gurekin egongo zara tarte batez, ez? Tartetxo bat egingo diguzu. Bertara gerturatuko garelako diot. Perfecto. Erki, bukatzaldera. Iruñe, gaurko tartetxoa ez dugu bukatuko ez da, hainbatetan aipatuta. Egia da, nafarrak ez zarete aspertzen, ez zarete aspertzekoak, ez baldin bada gauza bat bestea da, eskailera ez baldin bada, erraldoien kale jira. Tira, larunbat honetan, sorionekuak, ekimena, mobilizazioa, koreografia, bestia, zer da, zuen nola egiten duzu, poltsikoak ere ematen aldu, alako hainbesteko sozializazioari eutxi alizateko, edo autogestionatua da guztia. Nun dago sekretua, kontatuko diguzu? Nik uste dut badagoela hemen hainbat alorretan autogestiorako espazio dezente eta elkarlanerako ere. Eta nik uste dut hori dela garrantzitu eta hori dela sorionekoak ekimenaren oinarri eta muina, ez? Eta, bueno, aspaldidanik ja aipatu izan zuten eta aurkeztu zen sorionekoak ekimena ekainaren 10ean Iruñera etortzea, eta hori ikusi ditugu sare sozialetan abestia, bideoklipa, dantza, argazkiak, muralak, denetarik. Eta, bueno, azkenean badugu hemen egitaragua, nik hemen aurrean daukat. Eta badaukagu egun osoko ekimena, ez? Hasita 11etan aurrendako tailerrak, aurpegiak margotzekoak, puzgarriak, erraldoiak, ze, claro, obviamente erraldoiak ezin dira falta. Gero dantzak eta, bueno, hori guztia izango da Takoneran, bosketillo deitzen den espazio batean oso polita. Takonera parkea, Iruñeko parkeetako politena. Eta gero Laba espazioan Gaztelu plazan, adibidez, DJ-a Bermutarekin batera, DJ Bermuta jartzen du. Eta hori, egongo da denetarik. Kantuz eta bazkari herrikoia. Nahi duenak, badu sare sozialetan bilatzea, ze WhatsApp batetan apuntatu behar zara. Eta hori, eta bukatzeko, ja, garrantzitsuenak, 5 erditan, larunbatean, 5 erditan,
Antoniuti parketik, mobilizazio herritarra. Nola ez izan zorioneko, halako ekimenetan parte hartzeko, beharra horrela sentituta. Aizue, bagizue, Iruñek aipatu izuen bezalaxe, larun bat honetan euskaraz bizitzeko, urratsa eman alizateko, egia da, zorionekuren aurkikuntzak, Nafarroan aro berri bat zabaldu duela, esan genezake, baina aro berri hori esan genezake irudia zaratago joan alizateko urratsak eta erabaki zehatzak hartu alizateko, oraindik ere egiteko asko dagoela Nafarroan, eta zenolako erronka duten nafarrek euskaraz bizitzen segitzeko eta aukera hori nafar guztiei zabaltzeko. Iruña Astitz, Nafarroako erregina 5.0, nola esan, The Queen, gaur geuran izateagatik mila esker, musu handi bat, eta datorren astean gai antzerakoak izango ditugu, baina ziur zer esana emango digutenak ez daukago zalantzarik. Hori da, eta gogoratu, denak larun batean Iruñera, ze gogoratu, ze arraroa zorionik gabe Nafarroan. Esku bat nahi dut. Emaidazu esku bat. Nahi nuke esku bat. Emaidazu. Nahi nuke esku bat. Ni bai, zorioneku. Nahi nuke esku bat. Zorioneko bat. Libre egin azan, askatu gabe. Amore eman ondoren. Erruak erre baino lehen. Esku bat, bide seinale. Batean, haizea alde. Azbakoitzean, milaka hitz ditu. Ziustatzen da, eta zibur berritu. Bizi pozmarra, amaigabekoa. Ni bai zorionekoa. Bai? Nola zen, gaizki ingo du berriz? Bai, Nik pensatin berdete. Hau egiazkoa izateko, eta honetan lanean ari garenon bizi baldintzak ere duinak izan alizateko bat. Hausnartzen segituko dugu, eta horixe, gure ekarpena, isilik segituko dugu. Ezaztu, hausnarrerako tartere behar dela, errespetatu beharra dagoela. Bukatu da dut. Ja bukatzeko, baimena ematen badixaue, esateko. Eta kitxo! Kitxo! Bueno, aunque efectivamente habría que preguntar por los otros 37 de H. Bildu, usted ha dicho 44, entonces en la carta que han mandado los 7 dicen que muchos de esos otros 37 estaban hasta ahora penalizados por el argumento ese que se inventó Garzón de que todo es ETA. Entonces, como el PNV nunca compró la sinécdoque esa de que todo es ETA, quería preguntar si para ustedes los otros 37 tienen derecho a pertenecer a las listas o no. Gracias. Pregunta, por lo tanto no tengo más que decir. Heldu da ostirala, bai, bagenekien zuek ere desiatzen zeundetela,
Pena, astelen arte ez gaituzuelako berriz ere ikusiko, hemen pantailaz bestalde, edo bai. Ez ahaztu, kolpez kolpe berezia, asteburu gauetako saio berezia asteburu honetan baduzuela, beste behin ere, eta gainera, Lide Hernandorekin batera, bere musika proiektua aurkeztera dator, eta gurra pixkat partitzera ere, bai, musika industria, beste kontu batzuk gomendatzen dizuegu, eta nola ez gure analistiximak, Ibei Fresnedo, Kamikazea, Gaizka Txamizo, aizue, ez galdu, hor segi, badakizue, eta 24 orduz gainera. Nahi eran, sartu, harakatu, ikusi gauza bat ala beste, eta elikatu behar zaituztegu. Astelenean hemen izango gara berriz ere, kolpez kolpe, Antenatikat. Ondo izan, asteburuan. Esku bat nahi dut. Emaidazu esku bat. Nahi nuke esku bat, Emaidazu. nahi nuke esku bat, Ni bai, zorioneku. nahi nuke esku bat, zorioneko bat, libre egin azan, askatu gabe. Amore eman ondoren, erruak erre baino lehen. Esku bat, bide seinale, tala batean, haizea alde. Aztako itzean, milaka hitz ditu, ziurtatzen da, eta zimur berritu. Bizi pozmarra, amaigabekoa, ni bai zorionekoa. Nahi nuke esku bat zorionekoa, denen ispilu nere irudi. Nire algoritmoekin eta antonimoekin. Esku bat, mundura zubi, nondik abia, nora itzuli. Aztako itzean milaka hitz ditu, ziurtatzen da eta zimur berritu. Bizi pozmarra, amaigabekoa, ni bai zorionekoa. Nahi nuke esku bat, zorionekoa, nahi nuke esku bat, zorionekoa, nahi nuke